Esan zituenak baino, esan ez zituenaren bi puntu azpimarratu nahiko nituzke. Alde batetik, 50 urte bete dira, berak ondo esan zuenez, Franco ohian hiltzenetik eta diktadurari amaiera eman zitzaionetik, eta baita ere Francok bere aita errege izendatu zuenetik. 50 urte hauek izan dituzte argitasunak, baina baita ere iluntasun ugari, eta beti esaten dugu bezala, Eusko Alderdi Jeltzaletik esaten dugun bezala, badira oraindik ezagutzeke direnak, eta iluntasun horiek argitu behar dira. Orduan gu beti jarraitzen dugu eskatzen dokumentazioen desklasifikazioa eta baita ere sekretu lege horren 1978ko sekretu legearen berri bat behar dela, eta gauza guzti horiek argitzeko. Demokraziak ere behar duna da argitasuna, egia jakitea, berriro herripaika ez daitezen gertatu ziren horiek. Eta bestalde batetik, betikoa ez da egiten inolako aitortzarik ez beste nazioi ez Euskadiri eta ez da Kataluniari. Eta baitari oso deigarria Euskarak urte honetan izan duen erasoen aurrean ez duela ere hitzik egin.